Idoia Freile idazleak Arranoaren Luma eleberria kaleratu du Elkar argitaletxearen eskutik. 19. mendeko Zuberoako landa eremuan girotutako eleberri honek, irakurlea paisaia, hizkera eta ohitura biziz jositako mundu batera eramaten du. Historia 1836 urtean abiatzen da eta emakumearen kontrako bortizkeria ere du hizpide. Zuberoako 19. mendean kokatu dut istorioa, egiazki hori bistaratu nahi nuelako tratu txarrak edo bortizkeria jasaten zuen emazte baten mina. Eta pentsatzen nuen lehen isilean etxalde askotan gordean eman izan den min bat dela eta sinesgarriagoa gertazitekela garai hartan adieraztea, naiz eta gaur egunean ere tamalez etxe askotako egoera ere alaxe denez. Historia abiatzen da, 40 urteko alabak, Katalinek, segapoto zar batean bere ama kostata eta ezinean idatzitako hitz batzuk topatzen ditu. Torrela jakiten du, bere ama emazte arrano bat dela. Berak enara zela irudika zezakeen, baina egiazki konturatzen da emazte arrano bat dela, hau da, izaki indartsu, bakarti eta ez lurtarra. Orduan, jakiminak bultzatuta esaten dio bere bizitza kontatzeko eta segidan ekiten dio idazteari, ez da? Baina, denaren gainetik garbi geratu nahi nuena zen, bortizkeria jasaten duen emazte baten mina kontatu nahi nuela. Hain zuzen ere, 1836 urtean abiatzen da historia eta garai hartan Gaxuxa Larraineko Burdinolektako jaunarekin ezkonarazten dute arrozbideko aita amek. Eta orduan, ezkontzen den ez du ezagutu ere egiten bere ezkontidea, alargun gelditua da, 3 urteko alabatxo txiki badu, ez du ze janik, gozete garaian kokatu behar da, eta alabe harrez ara joan ondoren infernua bihurtzen zaio Dordorragako sutondoa. Tokia egin nahi du, saiatzen da, baina ez du lortzen. Bidean lagun bat ezagutuko du eta arek aholku hoiz ematen dio poliki sutondo horretan lekua bilatu behar duela. Baina saiatuagatik ezin du. Orduan egoera katramilatuz joaten da, eta azkenerako bere burua ez deusa sentitzeraino iristen da, eta orduan hor naturan bilatzen du iesbidea. Hori da bere salbazioa esango genuke. Haizearen xuxurla horrek hitz egiten dio, errekaren gurgurrak, elur malutek ere badirudi hitz egiten diotela, ez? Eta hortxe historia hortik abiatzen da. Eta esango nuke, haize guziei aurka eginez bide bat egiten duela Gaxuxak, eta baita bere alabak ere, baina hori pixka bat ez liburuaren bukaeran argitzen joango den zerbait dugu. Gaztetan, Seaskako ikastoletan ordezkari lanak betetzen jardun nuen, eta urte batez Alozeko ikastolara bidali ninduten. Atarratze ondoan dagoen herriskatiki bada. Argi nuen, nik egokitu behar nuela haiengana. Gainera, 10 ikastolakoak ziren, 3-6 urte bitarteko aurrak, eta argi nuen siberutarra neonek ikasin behar nula. Orduan, aleginak eta bi egin nituen, aipatu dutan bezala, siberutarra ikasi nuen, aekan aurrek beraiek ere zuzentzen inuten, zerbait gaizke esaten nunean, ikadibidez, mutikoek erabiltzen dutetan eskatuek ez, eta zuka hitz egiten baldin banion mutiko bati berehala zuzentzen induten. Gero, etxalde batean ere beskan bizitzen jarri nintzen, eta hoxe nik uste dut hori izan zela bertan erroetan sartzeko modua. Gero ikusi nuen, nik hemen momentu hortan ezagutzen nuen, hegoaldean ezagutzen nuen errealitatetik oso desberdina zen egoera bat. Agian 50 urte aurretik hemen eukiko genuken egoera bat, ez? Ikusi nituen lurrari lotuak bizi ziren aurreta helduak, sinpleak,
jantzi sinpleak eta autosinpleak eta aski zituztenak, eta hotz egitezun etxetan, sutondo bakarra zeon etxetan, orduan antxe sutondoetan elkartzen ziren aitani, amaniak, haien seme alabak eta bilobak ere bai, horrek ere izjarri jaundia sortzen zuen, ez dakit, beste realitate bat ezagutu nuen. Eta, hoxe, zorretan sentitu nintzen, eta kuriosua da, idazteko joera nuen gutun sinpleak edo gauza sinpleak idazten dituen garai hartan, eta orduan erabaki nuen, nik uste dut oso aspalditik erabaki nuela, noizbait Siberuaren inguruan eleberri bat idatzi nahi nuela, eta emakumearen bortizkeria lantzen zuen gaia bistaratu nahi nuela. Irakurleak ez du inolako eragozpenik izango ulertzeko, beira, ez du lehen esan, baina garrantzitsua da. Izane, siberutarrez diren pasarteetan, behian, horriaren azpilan, adiera batuaz emana da. Geo, narratzailea izango litzake kontakizunaren muina dena, batuaz mintzo zaigu. Leku tokian tokiko hizkera hartzen dute, pertsonaiek zuzenean hitza hartzen dutenean bakarrik, baina irakurleak ez du ulertzeko eragozpenik izango.